Bueno, nahi baduzu, hasiko gara. Lehen beste goiatzi, galdetu diotia PPT-ak partekatzeko aukerarik izango nuken, baina, bueno, ez dit zehaztu eta agian hitzez kontatuko dizuet eta behar bada pasatuko dizuet. Guk erabiltzen dugun materiala, nahiagoa duzue grafikoago edo ikusi, ez? Baina bezala, aukera nahiko bazenu, share screen horren bidez zuzenean. Hori zure, behar bada, probatuko dut. Probatuko dut. Eta... Ikusten da? Ari nahi zerbait partekatzen? Ez, momentuz ez. A ber... Orain bai, badator. Orain, bale. Bai, primeran. Bale, ikusten duzue orduan, ez da? Bai. Bale, bueno, orduan erabiliko dut baliabide hau. Bueno, hor markatzen dut hizkuntza eta genero, euskara eta feminismoa, ez? Ze azken batean, gogoeta honetan guztian, bi geruza edo badaudelako, ez da? Batetik, badago, akaso Euskal Herrian ez hainbeste, baina mundu zabalean tradizio oso bat, bai, hizkuntza antropologiak landu duena, gizarte psikologiak, soziologiak, hizkuntzalaritzak berak, nolabait aztertzen du hizkuntza praktikak eta generoaren arteko harremana, ezta? Eta hor, bueno, nahiko argi ondorioztatuta dago, bizimoduko beste arlo guztietan bezala, generoaren aldagaia erabate garrantzitsua dela zera, ez? Hizkuntza praktiketarako. Hau da, gizonek eta emakumeek ez dugula berdin hitz egiten, esate baterako. Gizonen eta emakumeen ahotsa ez dela berdin hartzen. Hor badago ikerketa bat oso interesgarria dena, batetik ikerketa eta gero bestetik gertakari batzuk mendebaldeko emakumeon ahots tonua 70. hamarkadatik ona, agian Arianek hori hobeto ezagutuko du, zenik ahotsaren ezagutza ez daukat hainbeste eta orain momentuan buruz ari naiz. Baina ez dakit grabedadea eta akutua, ez dakit justu zein den neurtzeko erabiltzen den neurgailua, baina jetxi da hainbat. Hau da, askoz ere grabeago hitz egiten dugu gaur egun emakumeek 70. hamarkadan baino esate baterako, ezta? Nolabait, tendaurrera atera garenean, aintzat hartuak izan gaitezen, nolabait eskatu zaigu alako ahotsa bera ere bestera batera erabiltzea. Edo Margaret Thatcherrek berak jaso zituen lokuzio eta fonetria klaseak ez bere erretorika hobetzeko, baizik eta bere ahots tonua, grabeago egiteko. Orduan, desberdin hitz egiten dugu eta desberdin jasoak gara, ezta? Horre parean daukadan zera honetan, Robin Lakoffen gaitu bat dago Robin Lakoff eta arlo honetan aitzindaria izan den ikerlarietako bat, ez? Eta berak esaten du orokorrean, hizkuntza gu pertsonak erabiltzen gaituela, hizkuntzek orokorrean, hizkuntzek gu erabiltzen gaituztela, guk hizkuntzak erabiltzen gaituzten bezain beste. Guk hizkuntzak erabiltzen ditugu egia da komunikatzeko, baina ez komunikatzeko bakarrik, baizik eta gu garen hau osatzeko, eta horregatik hizkuntzak ere gu erabiltzen gaitu, guk haiek bezain beste, esaten da, bestera batera esan da, indar performatiboa daukala hizkuntzak. Eratu egiten gaitula, osatu egiten gaitula, zerbait erabakigarria dela. Eta, honek hori, islada du bereziki emakumeak eta gizonak eraikitzerakoan. Hitz hartzeko moduan, entzunak izateko
moduan, inkluso hizkuntzak berak gu kalifikatzen gaituen modu horretan, ezta? Bueno, hau ez dakit, saiatuko naiz jartzen, ia badoan. Zergatik oso... El invitado es periodista e historiador del arte. ¿Se define a sí mismo? Bueno, Mark Giro ez dakit ezagutzen duzuen. Bueno, Gabriel Rufián uste dut baietz. Bueno, jarri egingo dut, zera, Mark Girok esplikatzen dena uste dut oso adierazgarria dela eta. O como guapo. Y dice que habla rápido porque hablar rápido es de pobre. Ha sido colaborador de programas como Leitmotiv, Espejo Público, Está Passant o Deforme Semanal. Durante 18 años ha sido editor en la revista Marie Claire y cada día dirige y presenta el programa Usted Prime en RACU. Bienvenidos a la fábrica, hoy, Mark Giro. Mark Giro, bienvenido. Muchísimas gracias. Un placer, ¿eh? Parecemos usted y yo. Solo nos falta, ¿cómo se dice eso, el fuego ese que hay? En catalán, la lar de foc, en castellano, usted que está en Madrid. La chimenea. La chimenea, y parecemos, con los jerseys que llevamos, con el frío que hace, realmente que hace un frío de cojones, y parecemos el final de Ricas y Famosas, ¿sabes? En un chalet suizo. Parecemos que estemos en un chalet suizo. Es la cita con un hombre más interesante que he tenido en los últimos años. Fíjese lo que le digo, Gabriel, dígame. Oye, ¿por qué hablar rápido, pobre? Pues porque, bueno, es que usted no ha tratado nunca con ricos. Pues claro que sí, si eres diputado. Sí. Sí. Los ricos, los hombres, tú también hablas lento. Yo hablo lento. El poder, sí, porque vosotros tenéis vuestro espacio y vosotros hacéis así. Y ya está. Y estáis acostumbrados a que todo el mundo os va a escuchar y etcétera. En cambio, las que somos pobres, las mujeres, los maricones, los desgraciaditos del planeta Tierra, nosotros tenemos que ir rápido a decir las cosas, porque a lo mejor no hay espacio, ¿sabes? Entonces el espacio nos lo tenemos que hacer con rapidez y hay que hablar como una metralleta, porque si no, no lo colocas. Bueno, oye. Idurre, estoa diapuen kontua. Diaporama modu ipinita, ez? Osea, ez duzu entzun Mark Girorena? Entzun bai, ikusi ez. Ez. Iduria, gelditu da, diaporama moduan daukazu ipinita. Bai. Txoin, A ver. Bueno. Ahí ez. Bueno, ala ere entzun duzue? Bai. Bueno, kokatu duzue. Bai. Azaltu nahi nuena, ezta? Vale. Bueno, uste dut, honek ere, hau da, kuadro margolan bat, artista galiziar batena, eta nolabait oso grafikoki azaltzen... Idurre barkatu, baina jarri diapua hitz egiten zabitzen lehenien dau. Ez dago ikusten? Lelena. Lelena ikusten dugu, entzun egin dugu, baina... Ni pasatzen du. Ahí ba, bueno, obestela kendu egingo dute. Entzun gauza bat, Andoni, zuk sortu dozu, eiozu kohost, ia horrek aldatzen duen zerbait. Host, eizu idurre kohost, badakitzu? Parkatu ez dago nahi. Participants jartzen dauda, bueno, nik hemen inglesez daukatu. Eta idurre den zidan eskumaldean 3 puntotxo daude eta kohost, eizu. Post, esaten doztazu. Rename report. Ez dut ikuste hemen kompostoi? Kohost. Make kohost, bai. Ia horrela. Bale, indot, eta ez dozte zerritzen usten, Markatzeot, baina ez dozte... Ez.
Bueno, bestela segituko dut Hori da. hitzez, Vale, venga. Bai. Bueno, orduan, orain ze ikusten duzue lehenengo diapoa? Zu zeu orain, Idurre, Orain ni. zu zeu. Vale. Ointzero. Bueno, Mark Girorena entzun badezu uste dut, esperientzia hori askori ezaguna zaigula. Eta gizon izanik behatzaile ona denarenzako ere uste dut ezaguna dela. Egoera hori eta bizipen hori. Hizkuntzan bertan ere jasotzen da nolabait metafora haue guztiak edo egiten ditugun errealitaten irudikapen haue guztian, ez eta ez diren esplizitoak, ez? Implizituki badaude jasota hizkuntzan berean, ez? Euskaraz jario handiko gizon bat, ez? Jendaurrean abila dena, trebea dena, ez? Oso hitz polita daukagu adibidez hori adierazteko, ez? Eta da plaza gizona. Esaten dugunean norbait plaza gizona dela, denok ulertzen dugu zertaz ari garen eta ze gaitasun eta ze trebetasun aitortzen dizkiogun, ezta? Aldiz, emakumeak eta hitz egitea eta hizkuntza praktika bera lotzen denean, gehien erabiltzen den adjektiboetako bat berritsua da. Bai? Hola, emakume eta berritsu, ez? Hau da, jario handiko hiztun trebea askotan, ez? Baina berritsua da, ez? Hori gure imaginarioan oso txertatutako lotura da. Inkluso feminismotik ekarri den termino berrietako bat plazandrea da, bai? Ez zegoelako plaza gizona bai, baina plazandrerik ez, ez? Orduan, hor sortu egin behar izan da eta posizio kontziente batetik sortu behar izan da, ez? Orduan, emakumea barritsua, ezta? Badago esaera bat, gure altxortegian, hizkuntza altxortegian txertatutakoa, baina beste asko bezala, emakumeontzako oso gogorra dena, ez? Andre Barritxue bastarrak loi esate baterako, ez? Hau da, edo, ez? Berbajarioak, hitzontziak, beti emakumekin lotzen dira. Edo txikitan gogoratzen naiz, ikastolan behin irakasle batek proposatu zigun asmakizun bat, eta zan, zein da emakume gutxien hitz egiten duten hilabetea. Ez? Eta horri bili ginen gela guztia, bueltaka eta bueltaka eta bueltaka, ez? Zein ote den emakumeek gutxien hitz egiten dugun hilabetea, ez? Eta nik eta imaginatzen du beste batzuk ere, ez? Lotura egiten genuen emakumea, eta emaitza zen otsaila laburrena delako. Bai? Hau da, gizonek ere gutxien hitz egiten duten hilabetea da, ez? Baina txiste implizitu bat dago, ez? Bai? Bueno, esan nahi dut, gure jatortasun honetan ere, eta hizkuntza praktikari lotuta, badaudela etengabe epai asko, ezta? Hori batetik, eta nikoain pixka bat oso gaingiroki azaldu dudana, ez? Emakume eta gizon izatea, hiztun izatearekin, hizkuntzarekin, ze modu desberdinetan harremantzen den, hau nolabait hizkuntza guztietan gertatzen da, edo ia guztietan, eta aztertuta dago. Eta adibidez, Akademia Anglosaxoian asko ez aztertu den gai bat da. Eta emakumeen alduntzerako bide asko, hori, ez, honi buelta ematetik etorri dira. Ze hor badago niretzako ardatzekoa den beste kontu bat, eta da gizarte baten demokratizazioa zerbaitetik pasatzen bada, da ahots guztiak behar beste entzutetik. Eta uste dut, herritarrak ahalduntzeko oinarrizko jarduera hiztun onak edo hizkuntzarekin harreman ona izateko tresnak ematea dela. Hau da, zure burua adierazteko, bestengana heltzeko, babesteko, emateko daukagun tresna behinena gizakiok, ez?
eta hori jendaurrera indarrez, duintasunez eraman ahal izatea, uste dut dela edozeri demokratiko esateko oinarrizko abiaburua. Orduan, nolabait, hau asko landu da feminismotik, baina diodan bezala, baita ere, inkluso psikologiatik, soziologiatik, pedagogiatik baita ere, nolabaiteko defizit hori konpontzen egiteko. Gure kasuan, korapiloa oraindik eta pixka bat konplikatuagoa da, ze hizkuntza praktika eta generoaren artean gertatzen den harreman konplexu hori zeina emakumeentzako gutxiespen edo baztertze esparru batean kokatzen den azken batean, gure kasuan hizkuntza gutxitu bat tartean izanik, are eta konplexuagoa da. Zer? Bi gutxitasunekin egiten dugu topo. Batetik, generoak berak markatzen duenarekin, nolabait esan dezakeguna unibertsala dena, baina gurean badauka partikularitate bat, hizkuntza gutxitu batean gertatzen dela fenomeno hori. Orduan, gurutzaketa hontaz, hasi da gogoeta bat, ez da oso aspaldikoa, ona aurreneko erreferentzia Galiziatik etorri ziren. Eta Galizieraren suspertze mugimenduko aktivista eta teknikarietatik. Hortik etorri zen lehendabiziko gogoeta, ezta? Eta nolabait gainera kalifikatiboak ziren Galizieraz ari garenean deno gara emakume eta halakoak, ezta? Nolabait emakumeok jendaurrean aritzeko gutxitasun hori sentitzen duguna, Galizieraz esaten zuten haiek, ez? Baina hizkuntza gutxitu baten ari garenean, nolabait denok emakumetzen gara. Eta pixka bat hildo horretatik, hasi zen gogoeta hildo bat oso interesgarria dena, hizkuntza gutxituen berreskuratze prozesuetarako baita ere. Oso interesgarria batetik egiten duen analiziagatik, eta bestetik baita ere, nire ustez, eta pixka bat honetaz pentsatzen aritu garen aldetik, gizon asko ere ekartzen ditulako gure gana, edo ohartarazten ditulako, zer dan gutxituaren posiziotik hitz egitea. Edo, hizkuntza bezalako oinarrizko elementu batek gutxitasunean bizitzeak ulertarazten du, beste posizio batzu gutxitasunetik bizitzeak ere zer dakarren. Hau da, zubi bat ere bada, ulertzeko eta elkar ulertzenko hainbat elementu. Galiziatik etorri zen pixka bat pentsamentu hildoa, Katalunian, kuriosamente, gauza hauetan, beti daude aurretik, baina guk dakigun arte ez du hildo oso indartsurik eduki, eta Euskal Herrian bada hamarkada bat pasatxo, 12 bat urte etorri zena, eta ari dena bere bidea egiten, ezta. Mariluz Esteban antropologoa aritu zen, gai hau lantzen, eta gero, pixkanaka, adiera desberdinetan eta adar desberdinetatik, baina jende multzo bat aritu gara, ezta? Honen inguruan. Detektatuta dagoen gauzetako bat, da emakumeok eta gizonok gaur-gaurkoz, hizkuntza gutxitu honen euskararen praktikarekiko harreman diferentea daukagula. Hau da, badago, datuak badaude. Eta hor, gainera, Kike Amonarriz izan zen, Euskal Herrian, honen susmoa edo hipotesia plazaratzen lehendabizikoetakoa, ez? Berak hitz egin zuen, aspaldi euskara feminizatzen ari zela. Honek ze esan nahi du. Batetik, hizkuntzari eusten diotenak ia eremu guztietan
emakumezkoak direla, edo emakumeek gehiago eusten diotela euskarari ia eremu guztietan, eta gainera euskararen aldeko mugimenduan feminizazioa gertatu dela azken urteetan. Bai, esan dezagun mugimendu sozialean, eta baita ere transmisioan, bai irakaskuntzan, bai hezkuntzan, eta bai helduen euskalduntze alfabetatzea. Bai, orduan, badagola feminizazio bat, ezta? Euskaraldiko datuak alde horretatik dira oso argigarriak. Lehendabiziko euskaraldian parte hartu zutenetatik, o genuenetatik, 10-tik 62 pasatxo emakumezkoak ziren. Eta okerrezpanago hurrengoetan joera hori indartu eginda gainera. Nolabait engaiamendua emakumezkoena da, edo hori nabarmentzen da. Erabilerari dagokionez, lehen aipatu dut, baina adin tarte guztietan, zaharrenetan izan ezik, eta Euskal Herri guztietan, emakumeek gehiago hitz egiten dute gizonezkoek baino. Errealitate soziolinguistikoan bakoitzean berera moldatuta. Honek ez du esan nahi, Barakaldon emakumeen 80% euskaraz egiten duenik, ez da gutxiagorik ere. Errealitate soziolinguistiko bakoitzan, hala ere joera da, emakume gehiago hitz egiten dutela. Salbu eta eremu bakar batean. Arnasgune esaten diegun horietan. Orduan, orokorrena den eremu soziolinguistikoetan emakume gehiago hitz egiten dute, eta gaina adintarte guztietan ikusten da hori. Eta aldiz, arnasgunetan, hau da, euskara hegemonikoa den lekuetan, eta zenbat eta hegemonikoago, hor gizonena da oraindik euskara. Bueno, ez dago, nire ustez, hau da oso ondo ikertu beharreko zerbait. Ze hizkuntza praktikak diferenteak baldin badira, eta ikusten badugu, eta datuek hala esaten badigute, generoaren arabera atxikimendu eta erabilera diferenteak ditugula, sustapen politika diseinatzeko aldagai hau oso kontuan izan behar dugu. Horregatik, da, nire ustez, hain garrantzitsua hau presente izatea. Hor, gainera Laister, agian Goiatzekin eta, badala ben konplizitateaz eta kontseiluak eta abiatuko dugu, ja ikerketa zehatzago bat, arnasgunetan, ze gertatzen den, arnasgunetan hasiko gara, gune txikiagoak direlako eta ikertzeko errezagoak, benetan, hor ze gertatzen den, ez oraindik elementua falta zaizkigulako. Baina badauzkagu bi hipotesi. Eta bat da, eremu orokorrari dagokionean, emakumeek gehiago erabiltzen dutela, hasi neskatuetatik eta heldu eta zaharretara arte, nolabait zaintzaren ideologia batekin lotzen delako. Euskara eta euskararen ingurukoa. Badago gure imaginarioan, gure diskursoan euskararen ikuspegi bat, badela altxorra, txikia, zaindu beharreko zerbait. Eta, gure sozializazioaren ondorioz, askoz ere errazago lotzen gara emakumeok zaintzara, gizonezkoak baino. Hipotesi bat da, pixka bat ikertu da, baina, gehiago merezi du, baina uste dugu hor badagoela zerbait, ezta? Hori nik uste dut hau konstatazio bat da, ari gara galdetzen ikusten eta begiratzen adidez.
eskola eremuetan gaztetxoei ikastetxeetatik eta proposatzen zaizkienean euskaraz bizi talako ekimenak, ikastetxeen barruan, hor konpromiso hartzen dutenak edo talde horietara lotzen direnak 80 piko gehiago ez esatearren eskatuak izaten dira, ez? Eta mutila beste gauza batzutara dedikatzen dira. Egia da, hor badago beste fenomeno kezkagarri bat, eta da gaur egun inkluso kirola ez den, konpromisoa eskatzen den gauza guztietan gertatzen dela. Baina hizkuntzarekin argik. Horregatik ez zaintza, beste eman, bueno, hau guztia gogoetatu behar dugu gainera hizkuntzarekin lotuta, baina gogoetatu behar dugu orokorrean gizarte moduan, baita beste esparru guztietan ere. Hori da hipotesi bat, eta gero beste hipotesi bat mahai gainean dagoena, daukaguna da, zer gertatzen den lehen esaten genuen euskara hegemonikoa den toki horietan, nun gizonek eusten dioten atxikimendu horri, ez? Eta, bueno, hor badago ikerketa pare bat badaude, talde desberdinek egindakoak Gipuzkoan, pixka bat helburua ez hizkuntzatik, ez dute eduki hizkuntzarena aztertzea, baizik eta herri txikien euste, sustatze, bueno, begirada horretatik egindako ikerketak izan dira, ez? Baina, badago adierazle bat, gure ustez oso garrantzitsua dena, eta da, herri txiki horietako askotan, eta horiek dira gero arnasgune deitzen diegun lekuak, bertako mutilek esaten dutela, euren etorkizuna hor ikusten dutela, beraientzako ingurune on bat dela, eta aldiz, neska eta mutil ez normatiboek, hau da, sexu orientazio desberdina dutenek, edo, maskulinitate jakin batera iristen ez direnek, edo nahi ez dutenek, hortik kanpo. Bai? Ez da gune eroso bat, ez? Eta hor, galdera da euskara zerrekin lotzen den, ez? Euskara norentzakoa den. Nolabait izendatzearren naturaltasunaren fenomenoa esaten diogu guk honi, ez? Izendatu behar delako nolabait, oraindik oso finduta ez dagoen arren, baina, karo, hau lotzen da asko itanoarekin, lotzen da euskalkiaren erabilera jakin batekin, lotzen da euskaldun izatearen autentizitate batekin baita ere, ezta? Baina, gutasun hori oso interesgarria izan daitekena gauza batzutarako, eskluyentea gertatzen da beste parametro batzuen aldetik, ezta? Orduan, gure ustez honenkin guztiarekin, importantea dena da, kontuan eukitzea, aztertzea, eta, hau da, etorkizunera begirako euskararen aldeko, euskararen sustapenerako, normalizaziorako, egun nahi dugun bezala, estrategiak, politikak pentsatzerakoan, diseinatzerakoan, ezinbestean kontutan eduki behar den gai bat dela. Bueno, hau laburbilduz geruza bat nolabait esatearren, ezta? Eta gero, badago beste geruza bat, ja ideologikoagoa dena, eta da, orain arte aritu naiz hizkuntza eta generoaren arteko gurutzaketaz, ez? Nolabait denontzako ere ikusteko modukoak eta konstatableak diren gertakari ez. Naiz eta gero adidez hipotesiak dira, eta akaso zuetako beste batzuk beste modu batera ikusteko dituzuen hor gertatzen direnak. Baina gero badago beste plano bat ideologikoa dena, ez? Lanketa honetan, baina bereiziko nituzke eta bereizi nahi nituzke. Badagoelako beste jauzi bat. Eta irakurketa honi guztiari segika,
azken urtetan askotan plazaratu den galdera bat eta batez ere mugimendu feministak momentu batean izan duen loraldiaren harira, ez? Momentu batean nolabait euskal gizartean eraldaketarako mugimendurik potenteena feminismoaren inguruan uztartu zelako, ez? Orduan, euskalgintzan ere sortu zen halako kuriositate handi bat, ez? Euskalgintzak ikusten zulako bere burua motelduta, esango nuke euskalgintzak, euskararen inguruko mugimenduak, herri izatearen inguruan arikatzen denen mugimendu guztiak, ez? Etak armak ustearekin hor ziklo bat bukatzen da, eta hor sortzen da, ez? Rekomposizio behar bat, inkluso errelato berrien edo zentzu berrien bilaketa bat, eta hor, hasten da galdetzen, ez? Nun daude erreferenteak. Eta momentu batean, asko galdetu zen zer hartu dezakegu, edo zer azter dezakegu feminismoan, zer balia dezakegu horretatik, ezta? Eta hor ere eginda beste lan bat, nire ustez baita ere oso interesgarria dena. Eta interesik handiena nik uste daukala nolabait, feminismo ere askotarikoa da, bai? Baina nolabait feminismo intersekzionalak ekarritako begirada. Hau da, mundua, realitatea ikustea, edo zapalkuntzak beraiek, zapalkuntza mekanismoak ez ikustea modu simple batean esango nuke, hau da beti dago zapaltzaile bat eta zapaldu bat, baizik eta botere harreman konplexuen sare baten moduan, ez? Eta hor, norbera izan daiteke momentu batean zapaltzaile eta beste batzutan zapaldua, ezta? Eta hizkuntzarekin, generoarekin, klase aldagaiarekin, jatorriarekin, adinarekin, funtzionalitatearekin, ez? Sortzen zaizkigu puzle diferenteak eta egitura diferenteak, ezta? Eta hori eukitzea presente. Feminismoaren atal batek hau asko jorratu du. Asko jorratu du, bereziki lotuta gurutzaketa hori jatorriarekin, hau da, migrazioarekin gertatu den guztiarekin, arrazializazioarekin, klasearekin, eta momentu batean, hemen Euskal Herrian, ez hoiek baztertuta, baizik eta hoiei erantsita jarri zen hizkuntzaren aldagaia, bai? Hau da, haue guztiak, ez, badaude botere mataza horretan, gainera, segun eta zeunetan nun nagoen izan daiteke bat edo beste, baina, hemen erantsi zitzaiona izan zen hizkuntzaren aldagaia. Hizkuntza gutxitu bat badago, botere harreman sare horretan, kondizionamentu batzuk eragiten dituena, ezta? Orduan, alde horretatik, da begirada bat oso interesgarria, nire ustez, mundua begiratzeko eta munduan kokatzeko ere. Oso komplikatua dena, bai? Ze, karo, beti tentazio izaten da, ez denek esan, begirada intersekzionala aplikatuko dugu, ez? Baina, gero oso komplikatua da aurrera eramaten denoi ere zapaldumetroaren mekanismoa pizten zaigulako, ezta? Eta orduan, bai, zu zapaldu baino ni gehiago, ez? Eta sortzen dira, bai, eta ez da erreza. Ez da erreza praktikara benetan ondo eramaten. Zango nuke, Euskal Herriko azken jardunaldi feministetan, Durangon egin zianetan, hori izan zela adibide bat begirada hau oso gaizki aplikatzearena. Zakite zuetako inorre egon zenan, baina izan zen desastre bat, sartu ginelako zapaldumetroaren dinamikan. Bai? Eta beltzak guri esaten, eskezue txuria, ez dakizue zer gureaz, ez? Arrazoia dute parte batera arte, baina adibidez hitz egiten zuen beltze horietako bat enbaxadore baten alaba zen. Bai? Eta horregongo ziren txuri batzuk, askoz ere, baliabide gutxiago
deukatenak edo momentu horretan haien hizkuntza edo tresna hizkuntza hegemonikoa zen, gazteleraz ari ziren. Bueno, hor sortzen dira, oso gune konplexuak. Guri ere, esan nahi dut, uste dut hau gutako denok biziko genula momenturen batenik askotan bizi izan dut behintzat eta berezikin ere jaioterrian Beasainen, asko detektatu deten joera bat eta poteatzen ari garenean, badakigunean, ez dakiz eta bernetan, Euskal Herritar berri bat dagoena zerbitzen, arajun eta eskatzea, 5 urit, euskaraz eskatzea, gaina, eta gero kuadrilar, bizkarra eman da kuadrilarea begira jarri eta gazteleraz aritzea. Hor, hizkuntzarekin ere egiten dugu batzutan, markaje, edo beste egoera batzutan, edo alrebes, uste dut, denon esperientzietan dagoela baita ere, etorri berri horiek, nolabait orokorrean gu baino askoz botere posizio ahulagoetan egon arren, hizkuntzaren hartze beraien indartzaile, Donostira edo Bilbora jun eta eskatu euskaraz eta erantzun trakets bat jasotzea. Momentu hortan, botere, hizkuntzak ematen dielako botere. Hau da, konplexua dela. Baina begirada moduan, egiteko bide moduan, uste dut interesgarria ez ezik, mundu konplexu honi justizia minimoz erantzuteko tresnak hor daudela, ezta. Pixka bat hori, alde batetik, geruza analitikoagoa, hau da, zer gertatzen da hizkuntza eta generoak gurutzatzen direnean, eta gauza batzuk gertatzen dira, eta desente, eta horiek ikertu egin behar dira, baldin eta berreskuratze prozesua behar bezala egingo badugu, eta bestetik, ja, plano feminismotik eta plano ideologikoagoan, feminismoaren begirada intersekzionalak daukan potentzialitatea baita ere hizkuntzaren korapiloak askatzen laguntzeko. Onarten ere meza,